Inaxio, gure patroia ondila, trantatan. Ai ama, astelenian, San Inaxio eguna. Eguna ondila, Bizkaian, Gipuzkoan, eta nola ez, Azpeitian. Eta gaur, gure gana, Azpeitiako egaina gozotegiko Inaxio egaina ondila etorriko da. Ona! Kaixo lagunak, eguerdion, hemen txenabil, posikan, Inaxio gaina etorri da guana, gaina, zer moduz? Ondo, posik. Hore badek guretzako hiemeneotia, gaina astelenian eguna ondila zetorrek, ez da? Bai, ospako jau. Ospatuko zue. Lana ingo jau, baina ospako lana ingo zue, ingo zue, lana beltz, ez da? Dana gorria ganean kalenda joaz, gu beltz. Bai, baina ospako bai. Ala berdik. Bueno, ze karri gu prestateko, ze egin berdu, gaina Inaxio ingoitugu, ez da? Hori izka ez zueta. Bai, ez da. Ona. Eskauteko inigo, jau. Nik hainbeste aldiz eskatu joneak usteko, eta hau esatuzun etxeko sekretua salata honea ekarri dut danoiak usteko hau de mutil eharra. Eta bueno, aldi beren ingotugu Inaxio batzuk, marmelada bat lagungarri bezala jartzeko, eta gero kafiakin eta platanoakin edari txiki bajarrian nik lagungarri bezala. Oso, ondo. Ondo? Igaintzek. Venga, lagunak, ikusiko zuez esaio eharra, gaina post-posik udako azkenengo saioa, eta hemen txe lagun bat. Gora gut eta gutarrak. Bueno, lagunak, bagoaz astera eta gaur Inaxio jaunak esango igu nola iten ditugun Inaxioak. Kontatu iguzu pausuz nola prestatzen dian Inaxioak, hemen daude osagaiak, ez da? Bai, vale. Gurina, azukre, haudek, almendrolen irina, ez da? Horidek. Almendra xerretan, bai. Irina, gari irina pentsatzeiat, horidek. Eta arrautza. Hori dituko osagai guzti. Bai, gatz ikutu batekin. Gatz pixkatekin, sabore pixkaten bateko, ez da? Bai, holako txe zentzitlu. Ikusi zuez, ze arrakazta dakan Inaxioak, eta gauza erresak, eta onak, osagai gutxikin, betiko errezetak, ez da? Horidek. Betiko errezetak. Eta nola ingo jau elaborazioa? Bueno, nahaztuko jau gurine eta azukrie. Pisket, temperatura pisket emango zau. Vale. Eta gero beste osagaile bota gozizko. Eta? Moitu, pisket. Moitu lasai. Bihundu gurine eta listo. Perfecto, vale. Gero lagungarri bezala, esan duen bezala, ingo dugu marmelada bat. Hemen txedazkau albariko ketxuak, ingoitugu ezurrak endu, asalak endu, hemen bota, azukre pixka bota, urtanto bat azukria eskaramelizatzeko, eta gero marmelada prestatuko dugu. Eta gero esan duen bezala, ingo dugu freskagarri bat, bueno, kafetxoakin, hemen dakau kafia etxen indakua, putxerokin, jarriko dio behian, esne kondentzatua, eta gero hemen ingo dugu, dakau olo edaria, ingo duguna da, birringailuan birrindu platanokin, eta hoi botako jau gainetikan. Aber ondo atetzen segunda hiru kolorekin usten deu, eta gero menta horriak gainean jartzeko. Hoi zangoa, ikusiko zu, erraz eta ona. Bueno, zerrekin, nik jungo nauko izten daik hau isegarrituko ditu? Oso ondo. Venga, hile kontu. Zuri gailua emango jat? Bai, zuritzeko? Bai. Venga, nagoekin nik hemen utziko jat. Vale. Eta gero ingo jaunak, gero ingo deuna da, nasketa iten deunean, mangan sartu ez da Inaxio. Horidek. Eta gero hemen ekarritu molde batzuk, silikon askoak bereziak dianak, bertan sartuko ditugu, eta barruan da gau labia, ere emango dugu laberatzea. Horidek. Ados? Ondo. Bueno, Inaxio, taldi berien inberdi hau lana, eta mingaina eman hemen. Mingaina eman. Estik errezi izaten, baina bueno, hala ibiliko baitut. Kontatu iguzu, Inaxio pasteleria hainbeste historia dakana. Noiz hasi izan historia? Ba, bueno, 1900 bilena ziuan ere birratxona. 1902? Horidek. Ai, ama. Gure birratxona, zukaldari jeuan, zukaldari jeuan. Vale. Eta itizian Loiolako hotel batien lan. Vale. Balneari joan edo nolako leku... Hotel Loiola. Hotel Loiola. Hotel basilika onduan. Baina zukaldari honoan donostikien Nikolasa etxien usteatzen zala, eta bai. Zukaldari zehauan, ospetsu guan. Ona. Eta nolatan intzinean urratzori eta gozogilezak? Gerra hostien itxi nuan zea, hotela.
Ba, ez zuan bezeroik etorriko, eta zea, eta orduan irikitzean, garai hartako, esatean konfiteria. Vale. Ba, bueno, itiziztea ben, hazi kandelak itiziztea ben, argizaiekin, vale. Argizaiekin kandelakin, da, bueno, geho, bihurtuan, ba, gaur egun, oin dela urte batzuk izatzen ziren, oin supermerkau egitu, baina ultramarinu. Bai, benta gehoiekituanak eta ultramarino. Ba, erarile, sardinak, ba, patati, danetik, orduan. Benta bat, no? Benta bat, danetik zitxona. Urteko horra izango dituan. Gero pixkenak haziban gozu egiten, ba, bueno. Han bertan. Garai hartako, ingoziztea ben, merengiek, eta... Bai, milorrin bat, edo, igual, euskal pastelen bat, edo... Horidek. Eta... Hemen epelduko jat pixkat, ez da? Baina urtu ez du inbiar, ez da? Zea pixkat biundu da jen da kitio. Vale, utziko hemen pixkatola berotasuna garrabatu dezan, da... Nik kutxilu hartu behiat, hobeto. Bai, labanakin hobeto moldatzen baiz, hobeto. Egia esan, amonan estilokua, ez da? Bai. Bueno, eta Aitona horra ziguan... Aitona ez birraitona, vale? Eta... Noiz arte ibili guan bertan, bueno, noiz arte, guain arte ibili zeate bertan, baina... Bai, gero, nire eukiziztean ari giru zenbe, eta haiek jarraitu zia ben, baina urteko horrak zintziztea ben. Eta gero nire atxe zana, azioan, Iruñan egonuan, unzuen ikisten, gozogile bezala, eta bere kasaka jarri guan. Independizainuan, eta bere kasaka jarri guan. Eta, bueno, gaur arte, Eta gaur arte, eta noiz hartu duan, eta gero bere seme alabak, ire osabak eta ire aitak, noiz hartu ziren ire aita lekuko? Hasieratik gane bai ire aita eta familia guztia bertan lanian, edo? Bai, hasieran dana batea, baina, bueno, nire atxe ikusi zian, bere kasaka jarrite, han orduan, etxauan nola jarraipen, ona, eta orduan, behak pentsazian bere kasaka jartzi. Orduan ninduan banatu bere... bere kasazioan. Etxean inok gozogintza lantzen, itezia ben, hori denda bezala baina gozogintza inok etxean lantzen. Eta orduan, nire atxe honuan, Iruñan ikisten honuan, muntzue dalago lekortan, eta... Eta orduan ja bere kabuza zioan. Orduan nazioan gozogintza burubelarri. Eta orduan nazioan ja, egaina gozotegia bere izenak, ez da? Hori ze urtean gertatu guan? Hori izenuan... Iruroikadan, iruro eta zazpi, hori da. Hor, garaiotan. Eta hor ja, ire amakin elkartuta zitxion, edo bere kabu zitxion, edo nola? Hori dek nire amakin ja eskondute zauan, eta bilek jarraituan, behan kasaka. Ona. Zerrekin azituan, zenba gauza prestatzen zizkion? Asko aldatuko zan ordutik honea egiteko erak eta gauzak eta... Azioan, denta txiki batekin, zauan, egurrekin berotze zan labe bat, eta oso gauz gutxikin. Oso rustikoa, ez da? Oso direk itzaukea ben, eta azituan, eta orduan pixkenak azituan, oso gure atxe zeuan, oso zukalda eta oso gizon zeuan. Moitua. Azkarra guan, eta oso gauz politxekin ziztean. Bikain. Eta hor, adibidez, noizinuan bertara sartu. Urrengo belaunaldia, ia torrela, noiz pasatu guan hori? Nituan eskolan da... Abila eskolan? Bai. Oso abila egila. Ire mun. Aia, nazio. Bai. Eta orduan, izen bat anai arreba zeate? Gaitu giru. Zuzkeat bi arreba, bat zarroku eta beste gazteoku. Irurok pasazeate bertatikan? Ez. Ikasle eskolan honaitan. Nituan, eskolan txarra. Eta orduan, igezuan eserre ikasi, bertan sartu izan, eta dakiken guztia bertan ikasiek? Ez, gero, gure atxek ni gaztin zila hiluan, eta... Gazte hiluan, ez da? Gazte hiluan, bai. Eta orduan ni azinituan, baina gure amak bihaldun atxikean frantzire ikestea, Kataluniare bai, da, bueno... Bale, nahi zian behintzat dire... Nik kanpun ikistie pixket, eta, horri bilia dituk. Da, ondik ikasten. Bai, beti ikasten. Beti ikasten. Frantzia, nun ibilitzan, Inazio? Frantzien, nituan hor, Lyonon duen baseok eskola bat, École Supérieure de Patisserie de Sanjo. Eta horrea, inistean viaje batzuk. Eta zemuz moldatzea izan frantzesakin da. Ondo, hortan, behitu. Bai, nenku hori, Bai, no? Ez diago arrotu bihar, ez da? Naztu eta listo. Ez, kitxo. Vale, hor
gaz Tanto puntxo bat botako eman jo, ziot. hori dek. Eta nola jungo nauk? Aurrena bi irinak batea botako ziot azkena arrautza, aurrena arrautza, zein botako jata aurrena? Berdindek. Berdindek, naztuta Bai, listo. azkena arrautzie. Azkena arrautza, bale. Bai, Bi hauek almendra batea. eta horiek bota eta Vale, kitxo. vale. Hori de, neiko. Vale, Eta, bueno, horri bilintuan, Parisene bai, Meulon hor, txokolate eskola baten bilintuan, eta, bueno, pixket kisinean. Ona. Bueno, Eta adibidez, geho basekikate bai, Katalunia alden ibilitzala, ez da? Katalunian bai, lagun hona dizkiat Katalunian. Nun ibilitzan Katalunia? Jo, ba, bilintuan, Pascual, deitzen zaion. Txima Pascual? Ez, o Pascual. Ez. Eskokin bat basio, Pascual, Utxindek. Bai, ez da? Ontxiala urte gutxi itxindala. Zean, Sanper de Ribes. Sanper de Ribes. Zea ondun, Sitges ondun. Vale, Eta gero Bartzelonan, basakeat lagun bat, Luis Costa. vale. Zea, hor, semiek eta aurri nibiltzeituk, gozogintza maila, baina nik atxe ezautzea. Vale. Eta, ba, bueno, horre bai, hori zeok, Montzenin zeok. Eta, bueno, pixka. Handikan ibilitzan, Bai. ikasten, parranda batzuk egotako Hori dituan, ez jo, da? iregine bai. Baki bai, ez. Ikasten ibili gaitu. Bai, gu ezautu ginean, Hori dek. Izozki Carlos ikasta- Arribasen, Izozki Hori kurtzo dek, batian. hori dek, hori Eta dek. han elkartu ginean, Donadoniko getaiarra, Hori dek. Lekeitioko hemen ibilian ere bai, loizatetarrak, horiek, hori eta dek. Inaziotani, han elkarrekin lagunak Hori dek, ginean, hori dek. eta egia esan bai, beti kurtzoiek bai oso baliagarri Ona jaituko. izaten Ona ditu. izaten Motxak dituko, eta bai. denbora gutxien asko Oie, ikiste. eta geho gaina ze Bai. lagun iteituken, eta lagun Hori. horiekin azkenean Hori. amatekena betiako amatek, ez Hori, da? hori. Eta geho galdera, keska, gauza horienak oso ondo Hori, tortzen dira, hori. bai. Hori, Eta ondo Baskai zen. jarrakin dizkiure bai, Baskai jarrakin dizkio, bai. Aspaldien gutxi indiau, Aspaldien gutxi, lekeitioko bai. gain langilleituk, Bai, beti lan nahi du. Lekeititik ateatzi egin kostatzen zaie, Bai, motek. beti buru belarri horiek lanian. Bai, motek. Bai. Eta gu beti Baina, jaian nahi. atarko eskiau, Atako eskiau. Onda. Ondo. Bueno, eta Inazio, eta gero, lekuko hartuan, eta basekilat, emaztiakina hola betan buru Bai, belarri, ez da? horiek. Emaztia aspalditik hasiek, berandu osartuan, noiz izan hori? Emazti berandu, emazti eguan andere nue. Vale. Osea, magistaritza ikasi zian, baina Ados. pasteleroin eskondu goan, da... Eta, Hor kagaintzian. eta erraztuan etxeak edan, ez da? Bai, bueno, elkarrekin gaitu, claro, ginituan ikusire egiten, bakik, hola dan bizile. Gure lanbidiek ditu, pixket, orduz kanpo, eta, bueno. Eta elkarrekin gustua. egoteko. Bai, gustua. Eta guain, zeo, damututa hain etorri izana, guain irakasle nahi dio bialdu, o nola zen panorama? Ez, txagoa ni Andri saltzeko. Andrea gaina, Finedek. oso fina. Petrala zamarra ere, bai, baina Andra finedek. Hala, berdik, petrola ez bada, Bai, igual ez da hori, ipina, hor ondo naiz. Bueno, eta hemen Bueno. ningo deuna da. Hau, sartu hemen, Bai. eta listo dakau nasketa, Listo, gatzagota dio, Bai. jazta, bale, hori zeok. Hau da, beitu, Ze testura geratu behar Bai, Hola. pixket gorrore admititzek. Pixka gorrore, bai, Gu gorro admititzek. lantzea, mazadoran lantzea, Vale. kantidadiek desberdine dituk, baina, bai, ondo zeok. Ondo Hori zio. zeok. Bikain. Ba, ingo deuna da, hau mangan sartu, ingo etena da ja, beitu, marmela da martxan jarri, Hori bada dek, garrantzitsua. hau ja moztu Hau ja, zeok. txikitu ezu, beitu honek, abotako dugula Oso ondo. arrastaka. Hori dek. Xat, eta xat. Venga, Xamp. dena barruan dakau. Hemen ingo deuna da azukre pixka bota. Eta martxan jarriko dugu hau guztia. Hori dek. Eta ingo ziotenek urtanto ba bota, zeiru zaik. Bestela azukre Bai, karamelizatzen bai, hasikoek. bai. Oso Eta ondo. karameloi baino lehenuo, Oso dena xamurtzen jutia. Hori dek. Vale, urtanto bat. Honei martxa emango jo, hau listoak hau mangan sartzeko. Bueno, hemen dakauna da, murrezten nahi zaigu azukre eta urak, eta hemen jugu naiz pixka zanpatzen hola goiara batekin, gero botako jot. Vainilla pixkat eta mantekila pixkat gero krematzeko. Eta hemen Inaziok ingo una da, mangan sartu gure gaurko Inazioan nahazketa, eta gero ingoitugu hemen jarri eta laberatu. Hori dek. Vale, hau dek urrengo urratza. Eta ni esan dakoa, makiltxo bat hartukoet, hemen jungona izan patzen pixkanaka, zuare jaje txikoet, eta hemen goaz txirrik itxarraka. Inazioak, zenek inventatu zizkian Inazioak? Ba, gure atxezanak, Bai. intzian frantzitiken bidaitxo bat intzian, Bai? eta handi ikarri zian, deitze zaion, la crème d'amande. La crema de almendras, no? Bai, Vale. horiek. Hori askotan erabiltzezan tarta askon oinarri jan, ez da? Frantxipanak eta Bai. hori frantzien oso errazeta oso ezagunedek.
Vale. Ba, orduan, gure atxegintzean berean atu, Bai. kenduzizkoan horrek zamarkik, berez, errezeta originalak, alkolare bai, ronare bai, eta Vale. mazapanare bai. Simplifikatu intzin orduan, ez Ba, da? gure atxegintzean berean atu, eta, ba, bueno, intzistean inazilu. Ona. Osea, Noiztik handaude Inazio hauek Inazio bezala zautzen jala? ba, irurogeika da, irurota Bai, sortzi, behatzi, hor, Vale. ni jaio nitzen dukien. Ire, omen ezingo ziren gaina irire Inazio izena agarri ziren. Nele nahi intzigan, da geho inazik intziztean. Dana batea, Inazio dana batea. Ondo atea zintzen jo. Onda. Eta gira esan, eharrek zeharrakaztak, Juan Inazio egunean asko saltzen dira, nola ez Inazioak, Bai, baina gero urte guztian zehar, Urte eh? guztien. Urte guztian. Bai. Jo, Inazituak ebaite dituzunak txikiak, Iski hau, eta beste berzillo batzuk egin ditxi hau, ba, bueno, betiek, relienuek izatein nahi, eta, bueno, ia ezen iten gero... Ikutu hau emango zeunakin, ez da? Zerbait ezberdin egingo ja. Gaur hau emango zeu Nataliri. Natali, nire neskalaguna, Hori. amorratua da Inaziotan. Bai, Amorratua. Inazio geharki daki gaina. Esan dik, Bai. prestatze deunean, eaman Andria, bai, nola ez, bestela atzu esan nion, bihar Inaziokin nijoa. Ui, ama, eta zein berdezu, eta Inazioak, eta ai, ama, esan zian, ekarri nahi batzuk etxea, Egia esan, ez dakit iritsiko dian Natali, baina saiatuko naiz. Bestela aspektian joko naiz bila. Hombre. Ez alda ala, Dudeik ez. Inazioak ekarri du prestatuta zuretzako Natali, lasai, Ni lasai. akorda nauk, Akordatu, ezeatikan. Bai. Egia esan, bueno, Natali Zumaierra izan da, Inazioak ezaguna dira, eta, baino egia esan, ja Euskal Herri guztian ezautzen dira Inazioak, ez da? Bai, deke azpeitiko postre ezaugarri bat, bueno, ondo konservatzen hori dek, mertzi. Eta oso almendra, igotaku, Vale, xerrauteku hori dek. Vale. Eta labea, beste egitzauke. Labea. Bai, bueno, oparitzeko, eta, bai, asko egetuk, zeaiten, atatzen inazituen. Eta gari zenun kasita polipolita. Eta gero indekena dekre bai, ez mekanizatu nian esango, baina bai pizkat homogeneizatu, ez da? Molde hauetan sartu, kasitain. Nik indetena hori lehen eskuzitik iniztean, baina noski gaur egun eskuz etziokitei. Oain daka, dosifikadora bat, ez da? Masa botatzen zuleku batea, gero ja plakak pasat, daf. Hori dek, golaitea, eta, bueno... Bai, lana, arrestu danak hor tendinitiz egin bukatzen ginean. Bai, ez da? Manga egin gaina. Hau bihunezioak, baina masako horra tokatzeari. Claro, gaina hori askotan niten den masa hundila, gailuan sartu, eta gero hotzetik angorra tortzek, ez da? Hori gorra, dek. Hala dek. Eta guain labian, zenba denbora behar duenek labian, Inazio? Ba, hamen daukegen labe hortan, 20 minutu nik uste. 20 minutu, ze temperatura jartzen diok? Guk dakun labin eundalaro tamar horri biltzeitu, baina bai, hamen eundalaro gehien. Ingoetena da, bertan sartu, etxe barruan, eta, bueno, zuek eramango zu, ez da? Venga, sartu hor, bale, Leire? Eskerrik asko. Bale, Leire sartuko hori. Leire gure sukaldari burua da, hemen egotea buru belarritan atxukuntzen. Eta labia bero sekan, osakean sartu du. Hori askoek, Bai, agila esan, eta zeingo nun nik, ekipo gabe, Emate hemen beti ni ateatzen nahi, santanan aurrian, baina hemen jende asko da batzetikan lanian, Danian. Bestela gaurre bai kruasana zenekin ditu obradorian, beste bat, eta jendea, Joseba, zona kruasanak. Bai, teknikan eri, baina ekipuak initen deulana. Ekipua eta ondila gainea. Ona, zuek, zema lagun zaudete zuek, ja? Guk 14 lagun gatxaurek. 14 lagun, ja, jope. Denda eta obradorien, 14 lagun egitu. Vale, kontatu zenbat, bueno, badakit, biden da dazkazuela azpeitin, ez da? Bat mitikua, lehenokua, betikua. Bai, bat zeok plaza hondun, gero inginean obradorie eman ginean poligonoa, eta han beste denda txoa zabaldu ginean. Eta, bueno, ondo. Eta gila esan poligono hortan, lanpia ite zuen. Nik askotan pasatzen naizenian da zeo zehen kargoa dita, eta gaina pintxo gazillak eta bestia, eta taletiak asko pixat, ez da? Pisketik moldaituk, inguruei moldaituk, eta ze eskaera da han inguruen, bueno, eta piske moldatzen. Eta gero Inazioak eta leku askotan banatzeitu zuen, zuen dendetan bakarri sartitu zuen, online badakite badaudela, ez da? Online saltze izki hau ez, tiau, banatzen, hola... Beste lekuta eta hola. Distribuidorakin, da ez tiau nahi, gerra hartan sartzei. Ez da? Nahi jau gutxi join, da... Etxiak guantzakoin, da etxianin, ez da? Filosofi zeakin.
mantendu, ez da? Bai, etxeako egin da. Hori ere bihar da. Bestela, gasolineratan saltzen, etxiek errazio egiten. Bai, hori nahi gertatu zaiteke, askotan, bai, igual Madridetik han bat ditu, Ogila karriko aldiaka. Ogila Madrida, no eman goitu Ogila Madrida. Ez zaude zentzuik. Etzeka zentzuik. Gehiago kostatzea viajia, gasolina, kajan sartu, area ematia, Madrideko okin batei eskatu ogion bat, eta hainitzia. Okin ona zaude. Bai. Ez zaude zentzuik. Beti bilatu berda, gertuen da ona, ondo iteuna, nola ez? Piske sostenible izen berri. Bai ba. Nei, ala iritzizte, piske filosofi horrekin. Dudi gabe, ba horre heldu. Egia esan, garrantzitsua da danontzako. Bai. Bueno, hau birrindu, eta haure mangan sartuko dit, ezta? Hori dek. Vale. Inberdetena da, gurin pixkat jarri dugu hemen. Bai. Gurinare bai botako dio barroa. Eta honek emango diona da, krema puntu txiki bat, gure marmeladai. Vale, haure barruan. Bueno, eta konta iguk, inazioak iten nahi gaitu gaur, basekiat, txokolatian oso aditua izela. Elatuak iten ere bai. Zenba pastel mota dazkazu bertan. Ni goratzen naiz, Inaziok gonbidatu zila bere etxea, girlatxak itea, batzalaiz. Girlatxak ez, bolauak itea. Bai. Bolauak dia, bakizue beti nola txokolate txurruakin jartzen zian, eta gero urbaso bat jartzen beti, hola bolau handi batekin, hola azukre bola bat izango esan bezala. Dek, arraututeko azukre solido bat. Puntu mandaz, solido bihurtzean azukre bat. Baina oso arru, ez di pixatzen. Egiteko hori, udetan sartzean momentuek urtu itek. Hori dek, Coca-Cola iretza honi, jendik hori iratzen. Hori guan edari gozua, ez da? Edari gozua. Eta gio, bueno, hori zozen mitikoa. Gio, txokolatek iten bai, ze bonboiak ititu. Hori ite txikau, txokolatiek, izozkiek, danetik emizket. Baina, bueno, bonboiak injunga ditu, zenban bonboi mota iteituk? Zein deka arrakasta gehiena dakana? Gehienak zehazatzituk. Betiko pralinekuak eta holakoak, no? Praline, iremo, pralinek, txokolate esnedune, dara zate, nahi txokolate beltza gustatzen ziste baina, txokolate esneak ditu. Hori baitu zak, lenguan dititzat honuan, eta komentautu zitxigun. Nahi txokolati asko gustatzen zait. Eta zatek, emateo txokolate beltza. Iri azukria gustatzen zaik. Esaldekala, eta askotan. Egia esan, gustatzen zaigu azukria txokolate ikutuakin, txokolatia baino askotan. Oso guaiegia. Txokolate beltza, eta porzentai, eureko larota, marra, eta zekiotan nahi ez neunek. Gehienak, euneko laroita marra goizekate. Aladek. Egia esan, nire txokolate pusketa bateko beltzakin guztua. Baina pusketa arba nahi baiat, esneduna. Bueno, hori gotena da, hemen jarriko jat, erresago sartzeko, hemen jarriko dugu, betiko truko eakutziko izuet, mingai hemen sartu, hau iribildu, eta hemen harrapatzeten eta barroa sartuko dugu dana. Horrelaxe. Bueno, eta egia esan, nik ere baititu igual bonboia, igual frutanak eta marakujanak, baina esatek beti jendia pralinian bilagutak, ez da? Eta elatua zerrenak saltzen eginak, zautzan jogurranaek erregina. Azpeitian zer saltzen da, gehiena? Bai, azpeitine hor nun bait, Bai, Jogurrena, gehiena, jogur mota desberdin egitizkiau, jogurre mangokin, frambuesakin da, oina egitu egiten bat amarenakin, amarena. Hola, keixe italiano bat, hain amarugin zein, likor batekin. Likorre amaretokin, no? Amaretokin itean bat, eta hori ere oso ondo egituk saltzen. Sandwiche egitizkiau, geure galleta txuki. Hori egia, iten dula barra batzuk ite ditu, txokolatian amitikoa, moztu, behaiekin dako galleta jarri, ez da? Geure galleta, eta eta poluek, eta da beste, geho, aurten eta lehen gortinen ministean, potetxo batzuk, sartzez hau, izozkilei, bizkotxue, krujiente mat, saltza mat, mermeladatxo mat. Orduan potia prestatuta. Potie, kolore politxekin gelditzituk. Eta gero barboa sartu, eta zapore, kurruskarik, eta danetik atopatzeko. Horiek, eta oso salmenta honazakek, bai. Eta gero, pastelen artian. Zenba pastel muta ditituki, Inazio? Asko, Asko. Eta horietan zein deke etxeko klasikoa adibidez? Hombre, Inazioa, bombak, hori betikoak, no? Klasikuek, eklerrako petixuzek, kanutiluk, hojaldriek, tizkiau merengiek, baina gero tizkiau baite beste elaborazio batzuk, musek, krujientiek, frutadunek,
bueno. Danetik gan, ez da? Bai, danetik gen. Eta hori esaten dezuna, gehienak saltzen dituzu zure dendetan, baina geho jatetxeta eta hola ere bai eramaten dezu, ez da? Bai, zerbait ematen bai. Zerbait Inguruko jatetxetan da, bai. Azpitiren, ospakizunek eta dauzke benien, zerbait ematen bai. Vale, eta hoi gutxi balitz, geho ogilei bai ematen jok, ez da? Bai, ogilei egiteo, bai, ogilei egiteo, Ba, pixket. sekiatola moldeko ogiarrak eta, egiten dituzuela, Bai. Zaiatzea ditu pixket, ogi pixket desberdin egiten, da, bueno. Danetik pixket. Danetik behar da. Emozionain berdik. Bai. Gure lanbidi hori. Eta ez egun guztia berdin egiteko negoteko, bai, dantzan ibiltzeko alde batetik bestea, ez da? Ez aspertzeko. Bueno, hemen txe, dakauna da. Hau, hemen prestatuta, gero inasioei pixka sartuko jogu barruan. Inasioak etorriko dira, geho labetikan. Gio ingo deuna da, esan dugu edari berezi hau, baina lehen da bizi beste reporte bat ikusten jungo ditugu. Ados, Inasio? Guazema. Ba, jungo ditu zehazki, Inasio, ikusikoek, oso bideo aproposa. Pablo Casaliz, Dex Austarra, teknika asko eman dizki udaran sasoiko goteko, eta gaur beste teknika batzuk, sasoian mantentzeko. Guazen bertara, kalian ite udana gaina. Guazen. Kaixo Joseba, guain etripa betiakin, beno kontu bat, zarautzen nao, gure herrian. Eta kontatu behar dizuet, kirola egiteko, ez dala berez gimnasio bat, ez etxeko kontuk, ez beste historik. Askotan, kalian badakau entrenatzia eta hortako erabiliko deu, zarautzen ditugun elementu desberdinak. Saio txiki bat ingo deu eta gusta pasako deu. Animo, ekipo! Ziur dezuela zuen herritan olako parketxo bat. Ariketa batzu ikusiko ditugu eta nola dijoazten. Ados? Bueno, olako baila batzu ikusten balin dituzue, 3 alturetan daudenak, 3 aukera emango izuet. Hontan, bajua dala, nik salto batzu gingo nituen, adibidez, hola. 10 bat errepikapen gutxi gora bera. Hemen, flexio batzu gingo nituen inklinauta. Eskutsuak bertan jarri, hankak luze, petxoa gorira eta gora. Eta bukatuko nun hemen. Ingo nitun, anilan batzuk. Bera jetxe, petxoakin ikutu, bera, petxoakin ikutu, bera, petxoakin ikutu. Ingo nitun 10 hemen beste 10 eta 10 saltotxo. 3 bueltakin nahiko. Eta guain beste eremu batea jungo gea, ariketakin jarraitzeko. Lehengoko ariketak motzkatu bima zaizkizu eta sasoian baldin mazauete beste batzu dazkat. Dominada sartziare badakau, olako baia batzu baldin mazkazue, bera, gora. Bera, gora. Bera, gora. Bueno, gaztiak eta olako paralela baldima dazkau, errez dezue. Zutik salto, bera, eta gora. Bera, eta gora. Bera, eta gora. Bestarik eta bezain zaila da, orduan 5 eta 5, 3 bat buelta eta zoragarri. Zuen herritan ez badezue olako parke zoragarrik, badakazue beti eserlokun bat, edo eskailera batzuk. Bankoan bi aukera dazkau, igo da jetxi oinez, edo bankoa txikia baldima eta bidurrek ez baldima dakau, saltito. Hola xingo nitun, adibidez, 20 eta 20, hankak pikan lantzeko. Eta eskailetan bai, saio txiki bat ingo nun. Gora, bera, 10 bat aldiz ingo genuke. Eta honekin jadana dakazue, inditugu besoak lantzeko ariketa batzuk, petxoa lantzeko beste ariketa batzuk, hanka lantzeko 2 pare bat ariketa, bankoan eta eskailetan. Nik uste, egunero hau inda udara osoan zehar, udara bukaeran sasotxungo sinatela. Joseba, zure bai. Animo, ekipo! Aupa, Pablo jauna, ire aholkuak asko balio izan dile, eta gainea, erre sustitu gauzak, danak txirrek itxarrak azteko, eta, haude, mutila, ibai dakakela gorputzanik. Uda hontan emango ziotik esan dako egaina txebe jantzekat eta animatuko nau, bideotxoa bialtziaten ikikusteko. Bueno, nauzi, eskerrik asko, indituken erreportaiagatik, eta nola ez, ire aholkuen gatikan. Gorai. Bueno, gurean jarraituko dugu. Hemen txe, ikusi zu inasioak labetik atea diala. Orduan, guain inasiok, ingoituna da atea, hemen dakau marmelada sartuta, txukunduko ditu, eta ni aldi berian jungo naiz edaria prestatzen, bale? Edaria prestatzeko erraz. Hemen botako deu olo edaria, botako dut platanua pusketetan, eta birrinduko deu gela pare batekin. Gero, hemen dazkat ontziak, jarriko deu hemen gelatxua, botako dut azpin esne kondentsatua, gero kafia, eta gero esan dagoa, haber botatzen joten platanuana, haber goian gelditzean, ose gertatzen zaigun, goxua berdin egongo gata. Bueno, badekin ningo diola nahi, eta mingaina bai, bale, Inasio? Nahi, bueno, zer esan bernian.
Inazio eguna, haundila ekela, azpeitin, ze egiten dezu inazio egunean? Bueno, ikitek lana, seguru. Baina, bueno, ze topatuko dugu inazio eguna haundi hontan juten bagea azpeiti aldea? Nik usteat, beste herrietako festatan egitean gauz berdinek, ez gaztik parranda itea eta egote ditu gerrikirolak, eta ganauferilek, eta betiko histori. Buru hondiek, eta erraldoiek, eta gazpitin zezena zaurek. Osa, zen plazan ziok zezena zaurek. Hori eta... Eta adibidez, zer dek, egun hori dek haundila, aurreko egunean ja jendia ja behotzen aztek, o nola izatik histori ja? Bai, aurreko egunean zeat, ja jende asko tortzek, beste inguruko herrietatik, eta, bueno, jende asko tortzek, azpitire, gaina, izetek, hola, beste herri gutxiten zaurek festak, fetxa hortan. Ja. Azpeitin, gero, igual, alde guztietak egitortzen daizkizue, no? Herri askotan, leko askotatik egitortzen jendie. Ni tokatu zaitek egila zen azpeiti aldea jutia egun horietan, bai. Gio, goatzen hau gio, goizia etorri eta autobusan zaizea, zazpireun gaztea handanak eta autobus bat etorri berroita bat pertsonatzako, Bai, hola. Baina gu prekupauta, prekupauta ez da ziluan, Ire etxin, bai. Etxian bai, prekupauta. Guantxe, zandek. Ire zemiak, zenbat urtez kate guantxe? Oite bai ingo parranda, ezta? Bai, aile gontxe zaure, hortxe. Hortxe, buru belarri. Zenbat urte da gai, azita aukiko ditu, ezta? Alaba zauzke, emezortzi, eta gero zauzkeat biskilek amaoztu. Amazostekuak. Oie, gontxe zeude, bero. Otxea ondonine. Nire arkin itxo, bai. Baina, bueno, nire ja parranda pixkatutzita. Guantxe, nian umiaz eskar, oideko xarma, ez xarma eken bosta, sortzi urte, oideko xamena. Oso politek. Oideko xamena. Iriak inguan ja beste era batean, no? Baina ere bai goxamena, ez da? Bai, beste era batea, baina oso politek. Basegia toportxiki egin datorri izela, ez da? Bai, hori dek. Unibilia, ez kontatuko pixka. Mosto ngaituk, Egipton ngaituk. Egipton, zemuz handikan. Jarra, oso beru, Berua. Piramidiak eta haina hundiak aldia, esateko mesela, Bai. Eno, que honi segula. Nola olatu iketzioken, eno, junarea inoiz. Olatu ikitzio. Baina itxasu oso politxezio. Bai, Itxas gorrileo. Vale. Ditzizanion hori, antijuk eta arrai koloretako arrai guztik. Bai, oza, bainatu zinaten, eta snorkelin da olakoak, Hori dek, Vale. Hor parke natural bazeok, eta hori ikusten egon gaituk, eta oso politie, Vale, eta familian itxabelien. Vale. Oso politie. Gio, handikan, bueno, eta esan diona surfa, esan diatela ninokela, jarraitzalde surfa iten, lehen oite etortzeitan honea saltzaldea eta tablakin da, Gutxi? Oinez, jende gehi ibiltzi zate. Bontxe, nire gutxi ibiltzen hau, Ni guen gehi ibiltzen hau belauntzian, surfia baino. Ni hoen bizikleta ibiltzen hau. Bizikleta ematen hasi alaiz. Zezeite aldea. Berriro errekuperatu, porque lehen hori ibiltzeitzan gazetan ez da? Hori dek. Surfeetan alatan. Surfea alagata hau, Arrantza jun bergaitu, goatzala izan galuzeta jungintu ala behin, Ona. Goatzen hau behin etorri bala inazio, eta arrantza errain genien egun hortan, Pikada eta errain genien arratzea, bai, kupo egin genien da etxea. Ona izan nuan egun hori. Lertuteri, bentsatzenean, arrantzure jun. Bai. Ondo pasatzita ez, hori ba, lana. Inatxe urrengo gunean da. Osea, hemen evoluzia zekat etxe, baina eta errakin etxeak, Gata genizkian batzu, bai, polita. Bai, berrio, junberko haitu gaberten, ni? Bai, nahi genin. Ona. Eta bueno, motorran da ibiltzea laiz. Motorran, oso motorzalea beti izan naiz, ez da? Hori uste zoat. Eta, ze mototan ibiltzea, nolako motorraka? Karretera moto bazakea, eta laun hartzita ibiltzeituk, eta... Noa nio jutez, nola indeka azkenengo bideaia motorren adibet? Azkenea juna, Madridea juna, ikastaro bat itea, gozointzak gue, eta motorrin aprobetxanian hor galdu dituan hor gredo zaldin teblina, eta oso guztua. Ona. Noa juna izu rutina motorrian? Hor alpetan da ibilin. Alpetan eta. Alpetan. Ze guztu ez egeo, kurba asko, errepide luziak eta zeak, eto... Mendialdea, jo, bialtze txiko, netzeok, biltzek dana kontinua jarria be, ze amarrak eta txintxo ibili berra zeok. Hori seguro. Txintxo ibili berra zeok. Hobeto, zeatik motorrean gainea, golpiak atzen dianian. Bazai hau zer daun. Bai. Eta gaina esateko, bi motatako moterua daudela.
erori dianak eta eroriko dianak. Ez tekez tabat libratzen, Hori ez dian aitu. Ez aluan entzun, Hori bai, dian bai, aitu. bi mota dago moteruak. Eroritugena eta eroritukoitukenak. Bueno, ni lehenengo taguna. Bai, nire bai. Nini txekan rieju bat, gazte-gaztian itzanean, rieju txiki bat. Eta katxiz lamar, erosi nunien 14 urtenekan, erosi zidenian, bueno, nire udalako lehendabiziko lanakin erosi nun. Eta katxiz lamarren dituen iristen lurre, hola iristen dituen, hola riejoa, niau. Ba, baina gaina zaitu. Altuak, Altu, bai. Baina gusto ditzen dituen, gusto. Baina hori bai, ja, 15 urte egiteako, ja eroin dituen, bio hiru aldiz. Ai, ama. Bai. Kontu zibilera, ama beti hola. Bildurrakin, beti bildurrakin. Motora bazaiai hori. Hor, errezilen batek ezazian, kontu zibilitente ozten neoten gauzorekin. Bai, no? Hori dek. Nahiko tente ibiltzia. Bueno, hemen txein deuna da, azpin sartu, esne kondentzatua. Guain botako jau, hemen indeun kafia. Horrelaxe. Eta gero gainetikan, platano krema hori. Bueno, guaingoz, ondo egia. Bi kolore geratu zaigu. Aber, irugarrenakin zetriskatza gertatzen zaigu. Bueno, hi horrekin nola guan? Ondo, nik erdilek bete indizkiat, eta beste erdilek laizkiat. Natural. Berzillo originali. Ona. Emango jate urtxo bat, bertan Hori. jartzeko. Vale, heldu hemen. Oso ondo. Vale, naba hemen ta ostotxo bat jarri bakoitzai gainean, edo ire kontu, Hori, vale? jarriko zizko hau. Hemen pixka kenduko ziot bota zeiatela hemen ez netanto da daka, txukundun goiat. Vale. Bueno, eta orduan, egun libretan, guain, ze tokatzi zaiga. Abuztuan da, azpitin pixka lana jiste zaizu inazio Bai, pasata bai, gero, bai, lasaitasun bai. pixkat. Kostaldea eta tortzeiz eta hola, o... Lankidik eta oporrak hartzizkia be, eta Eta orduan berriro beltz. Kostaldea gutxi. Hori ideala izatek, Guri de, adidez, iraia etortzek eta egunak lasaitzen hasteituk, baina jendeak oporrak hartzen hastek, eta orduan besten zulo tapatu ber, eta harare liauta, Kostaldea gutxi. Kostaldea gutxi. Hor, errezik emazakeat, la refugio bat, eta area jute ditu. Bai, Bai. Eta zeitezu errefugioetan, Antxe, kontatzia antxe, dauna, ba, kontatzia bai. dauna, Ba, urteko lan askoin, belarra moztu, eta... Vale. Bai, hane ote ditu, lasai, oin, gaztiegin, oin, babakik, oin, jatxi merke jo, sarri jo, parranda, eta ez parranda. Kontrolatzea pixkat. Ez, ba, bueno, haiek normala, han ez diaben nahi, normala bezala. Eta batzutan zeite, ja, guain ikumiak libre utazkakela berriro parrandan hasiz, guain behar ekin txokatzea eta bernetan Ni daola. lan itxon, ni lan itxon, aspaldi lan itxon, nik parrandi. Baska itxo bat, eta aurrea. Akorrer. Ona. Bueno, lagunak, hemen txek, gure edari jain deu, baita reinazioa prest dazkau. Zein dut ezak baten bat irikitzen maia eta dastatzen maia hemen? Bai, ez da? Irrikitan etxo, Nataliri inbiri jabarra mangel jote baino. A ver, inazio tradizionala. Tradizionala. A ver, beitu, lagunak, ze bizkotxito hola gainea. Almendran usaila basekako. Bai. Eta gurinana. Hau garrantzitsua da, danek oso gintza guztitan bezala. Lau osagai dazka, baina laurak naturalak. Bost, bat hartu zaitek, ondo inazio. Eta egia esan, zer dan garrantzitsua, gurina ona, arrautza ona, azkenean zaporeka eta almendra ona. Horrek emango dio zapera. Almendra ona. Kontatu almendran historia, ze? Almendra ekartzen diau leridatik. La granadella, lagunen laia, amendiken. Gaur erosi diat almendria. Bai, Eta bai, oso emakume, da urtietan, dek emakume bat etorri zana azpeitiko noarbeo pantanu egitea. Vale. Bere zenidiek almendreru dituan. Eta garai hartatiken, dela 30 urte pasadan dik ekartzeo almendra bat, kearrile. Euska, almendra batetik beste amatu almendra dala. Baina ez da gaze, eruko zira. Markona 16 izan behar eta. Markona 14-16. 14-16. Hori, kalibri hori, eta oso garrantzitsu dek. Basaureko, belona, eta baino zituk Markona iristen. Markona bertako zea badek, produktu badek, eta almendra hori dek, zora Ona. oso ona, bai. Bueno, hemen banitxea guain ni marmeladakana mila. Amendaukek, aiba, zera, 200 dauken bat. Ez ziok irabazten bestiai, Bai, zea, nola ba. Ona. Bueno, eta izen barren belaunaldia izetxian. Laugarrena. Laugarrena, semiak nola zetostik, harrapateko aldile.
Ez? Ez, ikasle hona dituko, ze. Bai, me katxe la mar. Baten matxarra, te hardik, Baina askotan, guendi gazte dituk, Ni zaza, Lanian azte ditukenien, igual bueltatuko dituk etxea, Ez on beste ikasi, Ba, momentuz, beste bide batzu hartuko ditu bera ikuste, baina hondik gaztetxu ditu. Hondik buelta entortzi bat zaila. Dudik gabe. Egia esan lanian etxetik boazten dian nian kontuatuko jatxian zer daun, Txakia pa. Bueno, hiri guendigan urte batu gatzen zaizien, Bai, hondiken lanin zeurko jau. Guztua gaina. Hau, eharra ziok, Eharra aldo. Kristona ziok. Izalia izin naiz beti. Bai? Bai. Bueno, salia. Onan salia beti nago. Bai, bai. Bueno, hartu sakau. Hori dei. Ni gau. Txintxin batingo jau. Hori dei. Eta lagunak, uda ona pasa. Iraian hemen egongo gea berriz, eta beste gabe, betikua ondo pasa. Eta ez pasa. Eta famili giruan ibili, eta lagunak lagundu. Hau paso.